Apa, bikote! Apa, txaldeon. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta hori zorionak lehenik eta behin. Eskerrik asko. Zorionak, benetan, haundia egintzen duten igandean. Haizu zuek, txapelak lehenik ere badituzu, baina Winter Serieseko hau zer da, Diego? Behar bada kutxunetako bat izango da? Azkenengo urte bizetan esango neuke txapelketa importantina izango dela, ez da? Bai organizazio aldetik, zenba jente joaten den frontora, da eupelako audintziek deko zete ben, hasi que nik uste dut pelotari guztiek nahi gulea Winter Series irabazi. Bai, Imanol, txapela irabazi duzu, baina esan duen bezala jende asko joan da, hori bera ere bada ospatzeko modukoa, hori bera ere bada txapel bat. Bai, niretzako esango nuke azken urte, 20 urte hauetan, izan dela txapelketa importanteena, ez? Eta enfokatzen dut pixka bat, hori, ez? Zenbat jende mugitu duen, 25.000 pertsona baino gehiago inguratu dira frontoira bertara, izan dituen audientziak, eta horrek nik usten dut horre guztiak egiten duela guri motivazio ekstra bat ematen digu txapel hori lortzeko, ez? Eta diok esan duen bezala, denok hasi ginenean garbiken eukan horregon nahi genuela, eta txapela nahi genuela, eta hori izan da gauza politena txapelketan honetan. Eta txapelak hementxe daude, kamisetak ere ekarri dituzue, gure ikusentzule guztio izango dizuegu, zozketa bat egingo dugula bihar, hemen dauden aurrean dauzkagun... Du dezaket bat? Bai, noski. Baina txapelak ez ditugu zozketatuko, ez da? Kamisetak bai, ez da? Txapelak ez noski. Kamiseta hauek zozketatuko ditugu, zuek egin behar diguzuena da guri mezu bat bidali, 600 bosei gure zenbakira, eta esan Winter Series honek edo zestapuntak zer eragin duen zuen barruan, zer sortzen duen zestapuntak, egin komentario bat edo esan zerbait, eta bihar zozketa batean sartuko zaret, ez? Oso ongi? Kamiseta ederrak, Telefona goratuko dugu? Bai. 600 bosei zuek bidali mezuak, eta hementxe 3 kamiseta ditugu, ikusten duzuen bezala, zuen artean zozketatzeko, beraz? Hementxe, aukera. Ze politak ikusten diren, hor txapelak hor, oraino hor ikusten da mai gainean, erraz ikusten da, baina ondo kostatako izan da hori, ez da, Diego? Asko koste da. Txapelketa luzie eta asko koste da bai egitxo. Orain merezita daukazute esaten den bezala spring break bat, hola, Ameriketan esaten den bezala udaberriko atxedena merezita daukazute. Nik bai noa eta nik deskantzu handi hartu goz, baina honek nik uste dut joalaztu inbidabela datorren aztien, hasi que horretzako ez da deskantzurik. Guretzako gutxiago, baina nik usten dut hori ere positibo bezala enfokatu berdegula, ez? Azken finean pelotariok hori nahi dugu, aktibidadea nahi dugu, eta, naiz eta bi egun hauek, pixkat fundiuta egon ere gorputza, mentalmente hasi berko dut hori martxan. Hori esatean, Juan, gogorra izango da, ez? Halako partidu baten ostean eta azkenengo tantu irarte horri ibili zinaten eta fizikamente gogorra izango da zuntzako ere. Bai, azken finean, kirola ez da erraza, ez? Agian ematen du, lortzen direnen emaitzak edo horrela, dena dela polita, deno nahi dute hori bizi, baina atzetikan ere lan serioa dago eta hori horrelako final batean ere asko igerritzen du gorputzak. Eta psikologikamente nola bukatu zenun? Bueno, ni psikologikamente nahiko ondo, ez? Baina egia esan presio handia zegoela, ni presioa nahiko ondo eramaten dut, baina bai oso partido importante izan zen mentalmente ere bai. Nik esan dizu, nik Euskadi Irratian entzun nuen eta kasetariatanak zeuden ja hau gabe, Emozio gehiago eskatzerik etzegoen. Ez zegoen gehiago. Igandean izan zen finala, esan da betzela eguerdiko 12etan, garai batean eguerdiko 12etan Angelusa errezatzen zen frontoietan. Zuek egun hortan, igande horretan nola esnatu zineten, Diego? Ze gorputzaldirekin esnatu zineten? Ba egiz esan, igual Imanolek eta nik igual Ameriketan jogatzen duen berdizetan eta, baina oindala ez da izen bat urte, ez da? Osak, guretzat, niretzat behintzet, esan izen oso erraza, zen ninaz pertsona bat, ez dutena gozaltzen, ez ebez, bakarrik kafi eta aurrera noa. Eta horko egunien, pentsein binean zeuzer gozaldu, da egiz esan, luzein jazten jokatu partidu amaizetan arte, sortzidetatik amaizetan arte oso luzei jazten hori goizie. Baina, nik uste dut danontzako izan igual da, ondo urte zen. Orduan, arrotza prejituak eta horrelako gauzarik ez, ezta? Hori garen beste gane bat dugu kontra. Horiek ere Angelusaren garaikoak dira, ezta? Ba, ez pentsa, Nik egia esate izut, ni Mexikon bizi izan naiz, urte batzuk ere bai. Eta nire gozairako ohitura hori arrautzena daukat Angelusa bezala, bai. Eta hori txapeldun batek esaten du, Bai. Diego, dena denzu, finaletara orokorrean oso lasai joaten omen zara, ze irabaztea oso argi irudikatzen omen duzu.
Ez ni oso lasai, partiduen barruen lasai egoniken, da gero beraz jolastuten errezau, ezta? Baina egize da finaletan askoz errezau, niretzako errezau inazte finala jokatzi, final erdizek baino. Eta urtengo Wintersa bardina izen da, final erdizetan bai egoniken oso urduri, baina domekan ez, domekan ja askoz betrakila egoniken. Irudiak baitugu, eta ikusi egingo ditugu, finala izugarria izan zen, joko bana, eta azken jokoan launa, eta azken tantoa horrela, ikus dezagon. Azken tantoa! Eskuinez orain Zumaiarra. Atzera. Ondo aurrera da Lekerika. Eman dio. Ondo López ere. Atzera Zumaiarrak. Eutxileke zaila zuen. Ba. Imanol. Hau ere ez da asko zobea. Eutxi errebote ingurutik unai. Eta pasa. Punta lasterpika Imanol. Barandikak sartzerik ez. Haze tanto, haze bukaera. Leke ezin, Xabi Geraman, Beasko etxea bila. López. Leku txarrera. Eta hortxe bukatu da partida. Imanol Lópezen azken pilotakada hori eramaterik ez du izan Lekerikak. Eta hemen txedituzue. 2022-23 edizioko txapeldun Beasko etxea eta López. Hace tanto, izugarria da, Hor, odola hotza ere izan berko du batek, ez da? Odola hotza baino gehiago nik esango nuke gasolina barruan, ez? Nik usten den ni behintzat bukatu nuela lehertuta tanto horretan, ez? Eta Lekerikak faiatuko ez balu, agian beste emaitza bat izango zen. Justo aurrekoa ematen diozu, danagin, hartze oso eta ematen diozu, Hore neukan gasolina dana bota nuen, bai. Baina, bueno, gure alde tokatu zen eta hore usten dut gehiago disfrutatzen dezula, ez? Sorte ere basoan pixkat, ez? Azkenean azken puntu horretar arte heltzea eta hola. Nik sortearen tema beti desberdin bezala ikusten dut, ere bai, puntu bat beti egon behar da, baina lana dago atzetik eta esperientzia, eta nik azken finean ikusten dut, hori, naiz eta kanpotik ikusten dezun eta esaten dezu, bueno, jugadori, baina jugadori igual bota dezu ja 1000 aldiz, ez? Eta 1000 aldiz botatzen dezunean, ja más o menos kontrolatzen dezu. Ere bai, sorte puntu bat beti behar da. Etxeko bikote gaztea, Barandika eta Lekerika izan ziren, Diego, zuen aurkariak, zuen arerioak, esango dugu. Hauen maila altuak balio erantzia ematen dio, txapelari? Hombre, bai, oso maila altuen da bizek, ja urtiek doraz hor goizen, nik uste dut, Dabizela hori momentuen onenak izeteko moduko jokuegaz, eta guk eure iribaztie, eta ademaz Gerniken ikustu dut eure hasi jendizela, beste gure moduen, da guretzako garaipen oso importantia. Eta hor ikusi da, ez da azken tantoan, partidu osoan zehar ere bai, baina ze pilota zailak bueltatzen zituen, eramaten zituen Lekerikak, Imanol, zuk ikusten duzunean eman eta besteak jaso egiten duela, eta eman da jaso, ze pasatzen da hor burutik? Bueno, hor egozkortasuna, usten dut, azken fina segitzen dezu, baina bai, ere bai esan berda eta kreditua eman bertzaile izugarrezko partidua egin zutela, garbi dago, ez beraie bakarrik, nik usten dut jokatu duten pelotari guztiok izugarri jokatu dutela pelota eta horrek ere lagundu izan duela espektakulo hau handiago izatera, baina ere bai nire partetik garbi daukat finalean Xabi eta Unai izan zirela txapeldunak ere bai. Eta, Diego, Gernikako frontoian bizi den giroa nola deskribatuko zenukete? Ez da, apurtxu beste leku bat daño diferentiagoa igual, baina increíble, ez da. Ja, uste dut 5-6 urte frontoie betetan, ude guztitzetan, da oin azkenengo bi winterrak neguen aztelenero frontoie betetie, oso posgarrizez ez da puntitzako, eta bai, herriko jentientzako oso politxe. Pilotari ontzat ze esan nahi dauka, Imanol, berpizkunde edo indarraldi honek? Bueno, zango nuke denborak oso batzuk direla guretzat eta pelotarentzat, ez? Gernikako esperientzia ikusle bezala bizi egin behar da, ez?
Nik adibidez lehen urtean, jokatu nuen txapelketa, enuen klasifikatu eta ikusle bezala, nahi nuen aukera izan hor egoteko finalean eta joan egin nintzen, ikusle bezala. Eta egia zaintzan, disfrutatu nuela pilo bat, ez? Eta gaur, esan daiteke txapelketaz izenean, ere bai, lehenengo partiduan, egon nintzen ikusle bezala, eta azken finean ni ere soratu nintzen ikusle bezala. Orduan ikusten dezunean hori, eta ikusten dezunean jendea ere soratzen dela, zerbait ongi egina dago atzetik, ez? Eta nik ikusten dut hori horrekin geratzen naiz, momentu gozo horrekin.